esperando aquí. Ongi etorriak, beranduegi web telebistaren albistegira. Aste honetako lehenengo berria, Espainiako senatuan hemendik aurrera galegoz, katalanez eta euskaraz hitz egin ahalko dela. PP neurriaren kontra azaldu da, esanez itzulpen automatikoa garestiegia izan daitekeela. Dena dela, kontrako jarrera horren arrazoiak esplikatzeko, Antonio Basagoiti alderdiko buruak euskaraz egin ditu adierazpenak. Euskaldunak naiz eta ugariak izan, elkar ulertzeko euskara ezin da erabili. Patxi López, Arabia Remire Herri Batuetan izan da joan den astean euskal enpresak herrialde horretan sustatzeko asmoarekin. Lehendakariak harreman onak egin ditu bertako agintariekin. Kontuan hartzeko moduko datu bat, Emir Arabiarrek hauteskundeen beharrik gabe eta oposizioa ilegalizatuta gobernatzen dute herrialdea. Oposizioa ilegalizatuta, Patxi Lópezek bezala xe, horregatik eramaten dira inondo noski. Ez, baina egia da, ezin ditugu monarka absolutista arabiarrak eta gure lehendakaria konparatu. Hori egin alizateko, Lópezek buruan trapu zuri moloi hoietako bat jantzi beharko luke. Ezker abertzalea eta Nabai, aste honetan bilduko dira, Nafarroan datozen hauteskundeei begira, elkarrekin aurkeztu ote daitezkeen ikusteko. Negoziazioetan gehien atera den hitza kontuan eukita, marketing adituek izen berri bat proposatu dute koalizioarentzako. Nabai kendu eta baina jarri. Optimistagoek beste proposamen bat egin dute. Nabai kendu eta nahi bai jarri. Eta ekonomia albisteak, Eustatek iragarri du langabezia 10%-eraino igo dela Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Datuak kezkagarria dirudi hasierako momentuan, baina argian egin dugun beste ikerketa batek erakusten duenez, 10%-eko langabezia oso datu onargarria da biztanlegoaren 80%-arentzat. Hame Txartzaiusek joan den asteko beranduegin adierazi zuen euskarak horizontalidade gehiago behar duela iparraldean bizirauteko. Arrazoi osoa duzu, Amets, euskaldunok posizio horizontalean gauza gehiago egingo bagenitu, askoz ere zoriontsuagoak izango ginateke. Hori kontuan izan da, bertsozale elkarteak euskaldun guztion ongizatea bultzatzen duenez, telebista programa berri bat hasiko du ETB-n. Izenburua, hitzetik hor! Kaixo berantiarrok, gogoratu gure lehiaketa abian dela. Badakizu ezer egin behar duzuen. Bete Asisko Urmeletak egindako marrazkiko bi bokabiloak eta bidali testuak beranduegi @argia.com helbidera, otsailaren bata baino lehen. Hona hemen orain arte jaso ditugun testuetako batzuk. Izango altzerate kapaz horien originaltasun eta umore puntua gainditzeko? Komiki xeleberenaren egileak bi lagunentzako asteburu pasa irabaziko du Zeanuriko Elauri hotelan. Datorren asteartean jakinaraziko dugu haren izena. Lotsak alboratu eta har ezazu parte, saiatzeak merezi du eta. Lengua astean ospatu zen hirugarren urtez Donostian, gitarra jolerik onena hautatzeko urrezko pua txapelketa. Irabazle eta antolatzailearekin mintzatu gara. Xabi Agirrezabala naiz, 16 urte ditut, 17 bete berriak, eta da Hernaniko naiz. Me llamo Julio César Biurrun, soy de Uruguay, hace 9 años que estamos instalados en Gipuzkoa. 8 urte nituela hasi nintzen gitarra klasikoko klaseak jasotzen. Bueno, yo tengo 40 años de experiencia como maestro de guitarra y buscábamos algo para impulsar a la guitarra en el norte. Entonces se nos ocurrió un concurso. Y hace 3 años nos lanzamos a esta aventura que es el concurso para guitarristas eléctricos Púa de Oro. La primera vez se presentaron 33 guitarristas, la segunda vez se presentaron 40 y tantos y ahora 60, más de 60 guitarristas. Han ba, lagun batzuk egin zerbait berezi hartako, biolinakin eta perkusioa eta la. Baina badakat taldea, izena hemen jartze du. Es muy difícil estar en ese escenario. A nosotros, los profesores que estábamos allí, nos daba un poco de envidia. Gaizki pasan nun, que jo baino lehen, non itzan oso, oso gaizki. Gaizki pasan nun, gero ja jotzen eta ikusten jendea ba, baitare ondo
ondo erantzutezun, ez da, zapit, giro nazion eta horia disfrutatzen. Da Gaspar Sanzen Kanarios abestia, ez dakit amazazpigarren mendekoa edo. Eta bai, hasieran genuen horri nomenez edo, da gitarra klasikakin, da biolinakin, eta gero ja moldaketa bat horrena ja elektrikarako eta bateriakin tala. Eta gero hortik aurrea genuen fusionatu edo nire abesti batekin. Esta vez, por ejemplo, hubo consenso absoluto con el que sería el Púa de Oro, ¿no? Con Xavier Aguirre Zabala. Realmente los jurados ya entraron con ese nombre a la reunión de veredicto. Cuando le dicen a Santonio, va, Santón, ¿ser? O sea, en un sinisto, ¿no está? Ni pensaste en ir a este cotán, va, original tas una arena. Ya Santón tenían, hoy, beste bat entzako zala, ni, cagüen, quiero ya bronce, está bueno, va a ser esta. El jugador es de Hernani, tan y ¿eh? Es de Hernani, se llama Xavier. Kriston, ez dakit, poza edo, gainera lagunak ikut zian estenak jora. Zantzuan, ez dakit, momentu ezan edun sinisten. Es un joven, realmente un joven talento. Tenemos la dicha de tener en Gipuzkoa un guitarrista muy joven, que bueno, debe tener a todo su pueblo súper feliz. Sasi guztien azpitik, odei guztien gainetik. Akelarretik bueltan esamoldean ahasi zuenetik, kalabazaren satelite izatera kondenatua dago ikusten duzuen gizagaixoa. Abenduan 25 urte bete berri dituen Kalabaza Tripontzia film gogoangarriko pertsonaia da. Kalabazan gertatzen diren istorio bitxien narratzailea. Gaur egungo animazio homogeneo eta globalizatuan aurkitzea zaila den mundu imaginario aberatsa dario Juanba Berasategi pasaitarraren pelikulari. Tartalo, Galtzagorri, Kukubiltxo, Xaspiki, Lamiak, Sorginak, Patxi Errementaria, mitologiari, kondairei eta ahozko tradizioari zorrie bere magia animaziozko lehen euskal film luzeak. Hiru dimentsioen aroan, bi dimentsioko harribitxia. Izaki, etxu eta zarpatzuak ziren, begi bakarrekoa. Dagoeneko 25 urte igaro dira, eta hala ere Kalabaza Tripontziak nolabaiteko freskotasuna mantendu du. Ironia finak arilkatutako istorio bilduma osatu zuten langile prestuek. Izugarrizko alegina izan zen garairako ordu eta erdiko animazio filma osatzea, eta nabarmentzekoa da baita ere euskarari ematen zaion tratamendu landu eta txukuna. Noizko Kalabaza Tripontzia bi, Berasategi dioenez, egunen batean egin behar lukeela pentsatzen du. Teknika berriekin, baina aldaketa handiegiri gabe. Pertsonaiak mantenduz, gaur egungo egoerara mitologia ekarriz, katxonde goixeagorekin konplexuak alboratuta. Gaur egungo aurrek ikusiko alukete ordea.
Asiako marazki bizidun merkeen eraginpean anime eta manga estiloko lanak ugaritu dira gure telebista kateetan. Iragarkien, marrazkien eta oro har telebistaren erritmo bizkorrera plano saturatuetara ohitu gara ikusleak. Eta kalabaza tripontziak, zorionez, bestelako patxada dauka. Irudiez eta elkarrizketez gozatzeko parada eskaitzen duen abiadura. Zorinkeriazko esaldia esan nuen. Sasi guztien, azpitik, hodi guztien gainetik. Eba. Jakin nahi duzu bildotxen biziaz? Artzainen psikologiaz? Artza nola beldurtia den? Arranoa bistalaburra? Eta garaziko mendietan koioteak badirela basinakien? Ebe, erosasu, okatsu, Euskal Herriko artzainak elkarteak galdegin eta Asisko Urmenetak, Matin Irigoyenek eta Adur Larreak moldatu komikia. Marrazki baino gehiago zikili, portretik gabeko solas eta kolore, artzaintza eta mendiko sekretuak ezagutzeko, ikus okatsu antxoak nola egal egiten duen ikasiko. Datorren saioan, egia, gezur eta kontraesan gehiago. Beranduegi, astero bezala.